Ibonengana nator, Ibon kazetari gazte bada, Lekeitiarra, Gabon Ibon. Gabon. 22 urte dituzuzuk, Bai. eta zuzeu ez zara porro erretzailea. Nire naiz erretzaile sutsua, baina probatu ditut ez. Norek ez, gazte askok. Noizik eta behin erretzen duzu? Ez, behin erredet, baina gehiagorik ez. Behin erre duzu, probatzeko adina. Hala eta guztiz, zuri lagunek, Ibon esaten dizute, mutiko urduria zarela, eta zure urduritasun horri aurre egiteko hori pixka bat kontrolatzeko, hon egingo lizukela tarteka kanabis pixka bat konsumitzeak. Bai, baita, lagun dauzkatez, ligatzeko eta alkohola behar izaten dituztenak. Nik adibidez, porrekaz da, bai, igual segulaski efekturen bat edengo liderkete, baina nik uste lasaitasuna buruko kontua da eta ez dugula behar izanik porroketa erretzeko. Eta zuk SRR-en inguruan zure lagunekin eta ikusten duzunaren arabera, ikasi aurretik edo klaseen aurretik eta pixka bat lasaitzeko porrotxo bat erretzeak mesede egin dezake? Neuri ez, albokoari lasai egoteko bai, klasean lasai egotea, harentzako igual lo geratzea da, ez? Zezu klasean ganpunte gartzen egotea, da albokoa lo geratzea, nire klasean geratu zuen adibidez batekin, porrak geratzen egon zela jolas orduan, klasera sartu, da lo geratu zitzaigula. Bazukaren partez balanak egin ditzazu, ez? Zure taldeukan danean, ez da zehinik. Zuk alako kasurik ez duzu izan, Markos? Lo, seko. Lo geratutakorik, porroaren ondorioz, edo erdilotan, zuk esandako ulertzeko gauza ere ez dela, jarraitzeko gauza ere ez dela. Nik uste dut, egia esan, zenbait orokorkeriak, oroar, gai honi dagokionez txarrak dira beti. Eta adibidez, filosofian. Ez ditut orokorkerriak eskatzen, zuri gertatu ote zaizun, bakarrik. Neri gertatu zaidana da, susma daukat, igual, porro bat erreta, zenbait azalpen, hobeto jarraitzen direla. Esaterako, nizer dakit, Orreagako garaipena, Errolanen sufrimendua Euskaldun guztiak batuta eta haren izua eta Alta Bizkarreko txakurtzoaren joan etorriak eta hori ez edo Mona Lisaren bibotearen xarma, igual erreta gero hobeto barneratu dezakezu. Vektoreak esplikatzeko adibidez hori da, matematikan txarto, logikan txarto, baina adibidez etikan edo estetikan edo artearen historian ondo etor daiteke. Horretelako beto oeran sartzea, da ametxe egitea ez, Orreagako gura hortaz. Nik ez dute zetan erre behar Orreagako historia hortan kokatzeko. Gero gauza da Xabier morboa. Gazteari ez erratzeko esan, da gazteak ere ingo du ez. Hori da. Horregatik, borbagatik eta debekatuta dagoelako. Inposatzeko. Hori gertatzen askotan. Nase gertatzen da, segulaski, kanabisa legalizatuta gongo balitz, ez ginetekela hemen engongo, ez zu, senyor. Hala da. Bira, ni behin batean... Holandan barkatu, Holandan gertatzen da legalizatuta dagoela egon, baina jenteak ez duela hainbeste erretzen, gehiago direla turistak, porrak eta kafe shopetan da erretzen dituztenak, bertako apaino. Behin batean joan ginen Marokora lagun batzuk, eta han hartu genuen autobusa Tetuanen Fesera joateko. Eta bidan Josemak atera zuen txorixo ogitarteko bat. Eta hurbildu zitazkigun gazte batzuk horrela misterioa handiz eta esan ziguten eman txoixoa eta guk trukean emango izkizugu horrela haxix pusketa batzuk. Txina batzuk edo. Txina batzuk. Eta egin genuen, nik errenuen han autobusean eta egia esan, sakonki ulertu nuen mairuen kultura, bat egin nuen Mahomaren bihotzarekin, hau da, inoiz ez dut horrelakorik sentitu gerora, ez? Ze gertatzen da, hango haxix zati hori gero ona etortzeko, Auskal Honoren ipurdian etorri behar duela, bidaia luze bat egin behar du eta galtzen du bere magia, ez? Kontua da, tipo hauek iritsi ginen Fesera eta autobusean zeukaten, horrela, sola plakez osatuta zegoen. Plaka igo eta zeukaten mortadela, saltxitxoia, txerriki gameluak ziren, zehan debekatuta dago, eta horrek ematen die, xarma, han rola da, badaukazu materiala, bai, pasako dizkizute 1 gramo saltxitxoi. Ez, horrelako kontuak. Orduan, hemen antzeko zerbait gertatuko litzateke baldin eta legeztatuko bagenu. Martin, o Marko esbarkatu, ez gaizki, badakit ez diazula gaizki hartuko, non hartuko diazu, baina neri inoiz galdetu izan didate, Markosek porroren bat erretzen aldu kalakasi. Ez zaiz gustatzen. Ez zaiz gustatzen. Ez dator bat nire izaerarekin. Ordu ezkeroztik ez du gehiago erreia.
Eta zergatik, ez? Efektua etzai gustatzen. Ah, etzaitz. Ez, nahiago dut Mahoma etzitzaizun gustatu edo? Hori da. Beno, Ibon, zure esperientziatik porroak erretzen dituzten gaztetxoek txartel asko aldute poltsikoan eskola porrota izateko? Eskola porrota, bueno, ez dakit, ikaste txerra dena, beti izango da ikaste txarrez, ikaste hona dena, ikaste hon beti izango da ikaste hona. Nik uste porro bat erratzegatik ez dela zer gertatzen. Gero, arazo zein da, porro bat behar izan bihurtzea. Gauza bata nahi eta bestea behar izana. Da funtsa hori ez, kontrolatzea da gauza. Gauza bata erabilera, da beste abusua. Eskerrik asko, Ibon. Maita zuri,